entzuten den, bai. Gipuzkoako diputatu nagusi jauna, Donostiako alkate jauna, batzarkideok, arratsaldeon. Aurretiaz, ikusi beharreko puntu badago. Hain zuzen, EH Bilduren batzarkideok planteatu duguna eta administrazio kontseiluan planteatu genuena. Urriaren bian, zeuk esan duzu, Herendik gorako batzar kontseilariok batzar ezohikoan geure egin genuen Foru Diputazioaren proposamena Kutxa Fundazio arrun bat bilakatzearen alde, kontrol sozial eta publikoa bermatuz, hemen gaur eztabaidan jarria eta bozkatua izan dadila. Zentzu horretan, administrazio kontseiluan egin genuen proposamena botuen erdiak izan arren ez zen onartu. Presidente ilegitimoaren kalitatezko botua medio. Indarrean dagoen legearen araberako proposamena da geurea egin genuen diputazioaren proposamena. Eta legearen araberakoa da batzar ezohikoan fundazio arruntaren aldeko proposamena eztabaidatzea eta bozkatzea. Zuen gezurrak ez du balio. Zuen joku zikinak ez du balio. Ez dugu inola ere onartzen azken orduan egin duzuena kontseilarioi gutun bat bidaliz. Gure proposamena batzar aretoaren sarrerako ate ondoan jarri eta eztabaida eta bozkari gabe galde eskeetara eraman gaurko batzar honetan. Ez duzue legea errespetatzen, beti bezala trampatan zabiltzate zeuen lapurreta historikoa bermatzeko. Ez gara zuen neurrira egindako bide faltsutik pasako. Iturbe jauna, zikina zara eta zurekin bat eginda daudenak zikinak dira. Zuen gezurrak ez du balio, zuen joku zikinak ez du balio. Gipuzkoako herriak eta Euskal Herriak ez du gaurko lapurreta hau inoiz ere ahaztuko.